Igande honetan ekainak 20 Europako musika eguna ospatzen da. Zarauzko abesbatzak hori ospatu nahiean bihar larunbata, Europako musika egunaren bezperan, kontzertu bat eskainiko dute musikaren etxe aurreko parkean, hau da Bilamundako parkean. Zarautz abesbatza iluntzeko 10 bertaratu eta kontzertu berezi hau eskainiko du. Bertaratu eta musikaz gozatu nahi duen ororentzat. Hurrengo egunean, hau da igandean ekainak 21, Europako musika eguna bera ospatzen da eta Zarautz abesbatzako beste 2 talde izango ditugu. Hauek gaztetxoenak, Txinpirin eta Zarautz txiki abesbatzak. Biak musika plazan bilduko dira eguardiko 12etan emanaldi berezi bat eskaintzeko asmoarekin. Beraz, aitzakiarik ez duzue, musikaren inguruan larunbat eta igandean zer entzuna izango da gure herrian.